Erretzale bat. Erre txiki batean, fraide bat bizi zen. Konbedutik, atera zen matxina baten ostean. Diru zalea zen, bai, bai, diru asko maite zuen. Irabazten zuna, gordetzen zuen eta gordetarekoa, etzun gastatzen. Gainera, erretzalea morratua zen, bai, zigarreta zalea zen. Baina, etzun inoiz zigarreta diterosten. Egunero, arratsalde aldera, zoro batera joaten oizen, eta bertan, zegon baserritarrari, zigarreta bat eskatu. Egunean, baserritarrana aspertu zen, eta ben batean, arratsalde batean, erabaki bat hartu zuen. Etxola, gehiago, emanen. Ondoko egunean, egunero bezala, fraidea joan zen, bere gana, zigarreta bat eskatzera. Orduan, baserritarrak erran zion. Arratsaldeon, bagabiltza, erran zion fraidea. Bai, bagabiltza. Piske guraldiaz piskat mintzatu, eta azkenean fraideak zigarreta galdegin zion. Zigarreta bat ote duzu niretzat. Ez, erantzun zion baserritarrak. Utzi diot. Abai, erretzeari utzi diozu? Erretzeari ez, emateari. Eta labazan alaz bazan, sardarileak alabazan. Eta atera atorara, errikula zen.